Gernika Lumoko tokiko turismo bulegoak Mystery Shopper proba gainditu du 100 puntutik 97,5 puntuazioa lortuz. Puntuazio honekin 2017garren urtean lortutako nota 5 puntutan gainditu du eta horrek esan nahi du bilakaera positiboa izan duela. Bezero misteriotxoaren teknika honen bidez, eragile batzuek benetako bezero balira bezala jardute dute, erakunde edo enpresa batek eskaintzen dituen zerbitzuen kalitatea ikuskatzeko eta ebaluatzeko asmoz. Ikuskariek 13 alderdi baloratu dituzte eta Gernika Lumoko turismo bulegoak puntuazio altuena lortu du 11 alderditan. Azterlan horrek emaitza onak eman ditu eta zerbitzuaren kalitate estandarrak oso ondo betetzen direla esan daiteke. Hobetu beharreko arlo gisa, zerbitzua ematean teknologia berritzaileen erabilera areagotzeko beharra aipatzen du txostenak.